arte, eta itzalek itzal gehiago dakarte badoa bihurtu da. Hautsa parke motxila bizkarrea, herritik aparte. Ez daki nora nola, ez daki
Una calle que no conozco por la zona de San Juan. Unos labios me han hablado, 35 es su edad. Yo me temo que estoy borracho, ella sabe a lo que va. En su casa otro beso, en la cama algo más. Oigo ruido en la puerta, sobresalto y a correr. Su marido llega a casa, sé que no le caigo bien. Vaya susto que nos dio, yo me tuve que esconder, he cogido en el balcón. 4 horas sin coser, qué sorpresa me llevé cuando vi la que monté. Todos mirando, todos mirando. Con mi cerebro de mosquito hay una leve insinuación. Me tragué lo que ella dijo, nunca me sentí mejor. Una mentira agradable es muy fácil de creer. En su casa otro beso y en la cama algo más. Vaya susto que nos dio, yo me tuve que esconder, he cogido en el balcón. 4 horas sin coser, qué sorpresa me llevé cuando vi la que monté. Todos mirando. Yo me tuve que esconder, he cogido en el balcón. 4 horas. Atxaldeon, denoi, ondo algea. Bueno, ezer baino lehen auzoko euskera batzordeai edo auzoko euskera taldeai eskertu, ezta? Euskeraldiaren baitan antolatzen diren ekintza guztiak behonde izuela, eta tartean gaurko bertso saioa. Badakigu gainera, uste ez daola gehiegi azpimarratu barrik, ez direla garairik onenak horrelako ekintzak antolatzeko, eta nik uste elkartze hutsa garaipen txiki bat badala gudenontzat, beraz, eskerrik asko. Gehiago luzatu gabe, 4 bertsolari aurkezpen handirik behar ez dutenak, tartean aldaketa txiki bat ere bai, esan dugu garai ezberdinak, arraroak bizitugula, aldaketa askokoak, eta hori dela eta Miren Artetxe Sarasola zan etortzekoa, baina ezin izan du, etxean dago. Beraz, zuen eskubitik hasita, Alaia Martin Etxebeste, Maialen Lujanbio Zugasti, Unai Gaztelu- Mendi Arandia, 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 Unai Gaztelu- Mendi
eta Beñat Gaztelumendi Arandia. Ea denon artean ordu terdi atsegin bat igarotzen dugun, eta horretan hasteko zatozte balaurok, lehen agurra kantatzera. Arratsaldeon hau da edertasuna-nio, mil esker biltzearren gaurkoan onaino, nitxoko hau probatu gabea gaur daño, bertsoak arkupera joango dira baino, ea zabaltzen diren plaza osoraino, ea zabaltzen diren plaza osoraino. Arratsaldeon entzule denoi, aldez aurretik eskerra, ila bihurtu zaigun honetan, lehengo pandemia gerra, gaur aitzakia ederra degu, zein goxo holtza bazterra, aprobetxatu beharko degu, olako plaza ederra. Jendetza kursal aurrean, mundua bulebarrean, jendeta argi konprata kontu alde zaharrean, naiz euskara baztarrean, dagoen leku txarrean, intimitate pixkatekin gaur aldearrean, intimitate pixkatekin gaur aldearrean. Berdin kaleaz, berdin tabernaz, berdin metroaz, edota trenaz, euskaraz beti hitz egin leike, betita nahi dugun denaz, betita nahi dugun denaz. Egin gabeaz hitz egin leike, edo egin genuenaz, EHS zein UEMaz, beraz hitz egin dezagun behingoz, hitz egiten gaituenaz, hitz egiten gaituenaz. Altxan zaitezte laurok. Datu bat emanez hasi nahiko nuke saioa, pare bat buelta edo egin ditzazuen. Nik datua bere hotzean emango dizuet, eta gero zuek ikusi, ze kolore jarri datu horri. Euskaraldian izena eman duten 3 pertsonatik 2 emakumeak dira. Hori da datua. Euskaraldian izena eman duten 3 pertsonatik 2 emakumeak dira. Hirutik 2 emakume
emakume, proportzioa itzela. Ziurdatuak atzean, azalpenen bat duela. Seguru asko askoren ustez, feminismoa bezala, euskerarena oraindik ere etxeko kontu bat dela. Sarri asko aipatzen da, zerrendetan zenbatzea, Euskaraldian kasuan, nondik datorren aizea. Irutikan bi emakumeak, hori da gaurko klasea, baino iskutuan dagon datua, bistara ateratzea. Kontzertuta kultur saio, emakumeen abaro, literatur txokoetan Iandrea soilik dago. Politikako ahotsak ura, Euskaraldian aho, zenbat ta andre gehiago izan, garrantzia gutxiago. Garrantzi gutxigo baina, mugiarazteko mesede, izan liteke hainbeste azpi arau azpi lege. Erabilpenak ta aritzeak, badu nahikoa botere, zaintzeko ohitura gehiago dugu, baita hizkuntzekin ere. Zaintzeko borondatea, ai gizonek neurrikoa, guri gustatu oitzaigu plaza ta agerikoa. Emakumeen eskuzten da pribatua azpikoa, baina euskalgintzan ere gizonek hartu oidegu mikroa. Beti gizonen eskua, mikrofonoa heltzean, emakumeen ahotsa, geratu izan da etxean. Naiz ahots batzuk entzungo diren, bazterrean ta atzean, ze proportzio entzungo degu, tabernak irekitzean. Hizkuntza bera ere zaindu, transmititu ta aritu, saretu ta antolatu, partaidetzak ugaritu. Euskalgintzak ta kulturgintzako, goikaldeak ze arditu, emakumeak parte hartzen du, eta gizonak partitu.
Portzentaia orekatu liteke arorik aro. Espainiak parean jarri berdin izan ahoz aho. Hobe gizona kasu batzutan izan balira lehenago, hain aho bizi izan beharrean, pixkat belarri prestago. Altxa zaitezte Beñat eta Unai. Beñat, Unai, jo dezagun zuen orain arteko bizitza gezur handi bat izan dala, espejismo bat dala. Egia hau da, zu Unai, Beñat zara. Badaukazu kurrikulum potxolo bat, Gipuzkoako bitxapel, beken bialdiz kantatua, plazaz plaza zabiltz, nahi baduzu izan daitezke baita erreferentzia bat ere. Beñat, zu Unai zara. Marrazkilarea, sortzailea, ekintzailea, badaukazu familia bat ere. Eta elkarri ez diozue esaten, baina beste guztiok badakigu, biok beste anaiari inbiria puntxu bat badiozuela. Anaiak alderantzizkatu egingo ditugu, Unai Beñat izango da, Beñat berriz Unai, eta aitortu nahi ez duten arren gainuntzeko guztiok badakigu badaukatela inbiria puntxu bat. Ainere Beñat orain egiak bistara jartzera guazen, askoren ustez bertxotara korremolinoan zenbat zen. Egun guztia omen zabiltza pentsatzen eta pentsatzen, baina nik zure listilo pose hori ez eta aguantatzen. Zuke badezu pose pixka bat, baino ez da arazoa, garai batean ni izan nintzen, formala igual sosoa, ta orain beti jende artean, bizi modu martxosoa, ta oraindik berai deitzen diote, anaia graziosoa. Beñat grazirik badaukazunik ez dezu bada usteko, lau bertso txukun nahikoak dira kurrikulum bat puzteko. Erdi sortzaile omen da zabiltza, ala batekoz besteko. Baina kapaza ote zinake iruzuaitz marrazteko. Ai iruzuaitz nola marraztu, iruzuaitz irudatu. Txiki txikitan nik letra ere, horren txarra nuen hartu.
Ekarri zazu paper txiki bat, orain behar dut marraztu, nik 3 zuhaitz egingo ditut, gero zuk interpretatu. Antzematea zaila legoke pareta edo landare, beraz ez zaite hola arrotu jarrai dezagun xuabe. Serioa eta humoretsua gazteta zarparez pare, karikaturak bihurtu ginen ia konturatu gabe. Aibiak holtza gainean geunden, 1,5 metro 12 urte, gero etorri zen txapelketa edo 11 bertute. Nik sarri Unai izan nahi nuke, anonimatoan truke, ta zuri berriz 3tik 2 Beñat deitu ohi dizute. Eta izenak nastearena ez da ederra izaten, marrazkilari gixari naiz lanean enpresa baten. Aita ere izan berria nago urtebete eginda aurten. Zure beti gazte pintak ez dit inbiriarik ematen. Ai beti gazte pinta diozu, horrek eman dit nibela, eta aurrera segi nahi nuke orain artean bezela. Baino jakizu umearenan inbidirik ez detela, uste dut aita baino asko zaz, osaba hobea naizela. Gaiz erabat aldatuko dugu, tonuz ere bai, zatozte Alaia eta Maialen. Begi guztiek ez omen dute negar batera egiten, eta albisteen perspektiba ere aldatu egiten omen da distantziaren arabera. Lesboseko irudiak ikusi eta, ez dut esango ikusi ordurako azten ditugunik, baina Lesbosan geratzen da, urruti. Orain, Kanariak gero eta gertuago ikusten ditu jendeak. Irun berriz gertu bezin urruti. Lesboseko irudiak ikusi eta ez dugu esango ikusi ordurako azten ditugunik, baina urruti xamar geratzen zaigu. Orain Kanariak gero eta gertuago ikusten ditu jendeak eta Irun berriz hortxe dago, gertu bezain urruti. Ezin bizirik migratzaileek, joan etorri diak dute,
izan Lesbosen baltsaka ala, izan Hendaian itute, gure buruak kobitak janda mila estadistik entruke, baina munduko miserizarrek lengoan jarraitzen dute. Naiz gai askotan sentitzen garen, jakitun eta ilustre, gero gertuan dauzkagunean, ez dugu nahi beste fuste, Irun hain gertu egon leikenik, ere berez ez dut uste, gertuen dauden lekuan ere, baztertu egiten dituzte. Teorikoki egiten gara ideia batzuen jabe, geuk salatuak azalta mami ez gaitu mintzen alare, zeren pentsatu Iruna edo Hendaiara joan gabe, ilundu eta geroso egin, ta gure txepetan daude. Etxepetan, noizbait etxetan, egoteko esperantzan, abalik gabe saldu zieten Europako konfidantzan, nik moganeko irudiekin, sabela izaten dut martxan, drama horiek ikusiz gero, bainatzen nintzen ondartzan. Zegu ondartzan ez geralako, ieseiteko biluzten, pentsa beraiek itxasertzera, ze planta ekartzen dituzten, berrikiago ikusi dugu hemengo infernu bat usten, gure bizitzen lainoetatik, zaila zaiguna ikusten.
Beñat ohituta dago beti, berdin dio non ze egoeratan nola nahi duen hori lortzen, oraingoan egoera eta moduak nik emango dizkiot, egoera da pertsona bat gustatu zaiola, taberna batean parrandan dabilela, eta pertsona horrekin ligatzen saiatuko da. Horretarako, lehenengo bertsoan, pertsona hori seduzitzen saiatuko da, bigarrengo bertsoan engainua erabili beharko du, eta hirugarrengo bertsoan mehatxua. Sarriren 3 poema dauzkat, eta hartzeren 4 zita. García Márquezen novela bat det, Talaboaren musika. Denak burura etorri zaizkit, zuentzunta ikusita, bilintxen zerbait botako dizut, etzeuzkan bertso gutxita, baina hobeto kantatzen ditut, musukoa erantzita. Lehen da biziko zerbeza eta gero porro bat eskaini, hizketan hasi, hizketan segi, barra ertzean ipini, neri berdin zait, ekin diogu horren beste zeregini. Anaia Beñat Gaztelumendi, ni Unai Azalta mami. Fama gehiago berak du baina, bietan jatorrena ni. Hirugarrena ere hasi da, aurreskun barra ertzean, Covidaz tesi bat bota diot, alkoholaren babesean. Gero hasi gera Euskal Herrita euskeraren ametxean.
Hainbeste kontu zaritu gera 4 orduz tarte luzean, eta hizketan jarraituko detzuk zerbait esan ezean. Zatozte laurok. Lehen bertsosaioen ondoren, ohituta geunden afaritara joaten, saioa bukatu eta inguruko taberna edo jatetxen batera joaten ginen, baina bistan da orain hori ezin dela egin. Kontua da zuek, Beñat, Unai eta Alaia gaur bertsosaioaren ondoren Maialenekin afaldu nahi duzuela, baina horretarako modu bakarra Maialen zuen etxera gonbidatzea da. Beraz, Beñat, Unai eta Alaia ze eskaintza daukezuen Maialeni egiteko, eskaintza zuek nahi duzuen adierarik zabalenean, eta gero Maialen zuk erabaki ea afaldu nahi duzun, etxera joan edo barauik geratu. Unaiek, Beñatek eta Alaiak Maialenekin afaldu nahi dute gaur, Maialeni eskaintza bat egingo diote, beraiek jakingo dute zer, eta gero Maialenek erabaki dezala. Badut irripar zabal bat, poz aparrez mozkortzeko, kandelak eta intzentxu pixkat giro goxoa sortzeko, moexandon txampaina eta legatz bikaina, zer gehiago nahi lortzeko, eta aitzaki ederra duzu oihartzuna etortzeko, eta aitzaki ederra duzu oihartzuna etortzeko. Moexandona eta legatza horikuti xisegira, adurra ere ia irten zait begiratu aurpegira. Naizta jango nituzken urkuluk ez dituzten, baino joango naiz begira. Nere mugakiden mugakidek nere mugakide dira. Nere mugakiden mugakidek nere mugakide dira. Seguru nago añorgatikan, askotan zera pasea, baino benetan pasa beharrean, inoiz geratu altzea. Nik etxean dauzkatzai, ta egon zaitez lasai, familia eta etxea, ze ederra den afalostean, 3 pardel aldatzea. Ze ederra den afalostean, 3 pardel aldatzea. Ta gonbidatu ein nau alare,
tipo honek du bihotza, naiz plaza hontatik ien zuten den, umearen negarrotxa. Txikia dea da ez da aita ostitxarrez, pardelak errefus poltsa, baietz purea jaten bukatu, aurrarena eta hotza, baietz purea jaten bukatu, aurrarena eta hotza. Plan hau biontzat proposatzen dut, umerik ez da tartean, denbora degu behatzitatik, amarte erdik bitartean, biok alternatibo, begira ze gau giro, afaldezagun pakean, bokadillo bat tabi zerbeza portuko banku batean, bokadillo bat tabi zerbeza portuko banku batean. Sedukzioa eta engainua, zeabildade biluzteko, baina beinaten proposamena, aski arauak hausteko. Nautikoko petrila nolako marabila, ukatzeik ez dezusteko, bazan garaia turista zarroik guri lekua usteko, bazan garaia turista zarroik guri lekua usteko. Zatozte laurok, berriro ere. Jolas txiki bat egingo dugu. Azalduko dut eta ez badezue ulertzen galdetu, Ea ondo azaltzen dira. Zuek laurok pertsona beraren paparrean topo egin duzuen lau pin edo lau txapa zarete. Maialen, zu emakumeen borroka feministako txapa morea zara. Unai, euskaraldikoa. Beñat, metroaren aurkakoa. Ta Alaia, euskal presoak etxeratzekoa. Berriz esango ditut, Maialen, emakumeen borroka feministako txapa morea, Unai euskaraldikoa, Beñat metroaren aurkakoa, eta Alaia euskal presoak etxeratzekoa. Kontua da, pertsona horrek pixkanaka denboraren joanean kendu egingo zaituztela, bere paparretik. Beraz, koplatan edo hasi, zuek nahi dituzuen arrazoiak eman, eta zuek uste duzuen ordena koherentenean isilduz joan beharko duzue. Bai, hau da, irudikatu beharko duzue, ze txapa kenduko duen lehenbizi zuen nagusiak edo paparrean zaramatzatenak txapa hori beharko ez duelako, ze txapa bigarren, ze txapa hirugarren, eta ze txapa laugarren. Nor joango den nor geratuko ez da erraz kalkulatzen.
nik denbora gehiegi dara amat sudadera auzulatzen. Konbibentzi nukleo bat gara eta zaharra gainera. Borroka galdu guztiak beti elkarrekin joaten gera. Ni belarri prestxapatxuria, importantea bastante. Paparronetan segi nahi nuke, urrengo euskaraldira arte. Etxepe baten urta ondarra, lurrean zulo bat gero. Ni ipintzeko motibo gehiago ematen dute astero. Ni presoen apuskatu nahian, mila muga mila ate, baina pinan puntako horratzak amustu egiten didate. Hainbeste txapa munduan eta beti zuekin tokatu. Realeko pina adibidez sekula ez de topatu. Eta metroan kontrakoari begira jarri natzaio, txapa sendoa zirudin baino, zulo bat atera zaio. Esaten zuten metroa tita jarri behar omen zutela, baina uste dut urte batzutan geldirik egongo dela. Preso guztiak etxeratzea daukat funtsezko helburu, baina helburua betetzekotan pina egin behar dugu. Borroka feministaren pina pentsatu azken boladan. Saltzen ere hasi omen dira atxemen eta zaran. Ta euskeraldiko txapa berriz, badauka nahiko bertute, lortu ez duten ekarkatzarekin kartoian egiten dute. Euskaraldia kanpaina bat da eta egon zaite adi. Aste bete bat gelditzen zaio aho bizian txapari. Tanik naiz eta gustora egon egin behar dut eskapo, nire beharrik ez izatea seinale ona delako. Ta zu baitxaketen solapatan ta teleberritan irten, elegante ematen dezu baina efektoik ez dezu egiten. Ba ordun eseri egin beharko naiz, zuen eskeak burutu, nik aho bizi izan nahi nuen, ta aho isilik bihurtu. Beraz orain bigeratzen gera, indarrez borondate. Egia esan ni gero eta gehiago kipintzen naute. Ara hemen lurzorua dantzan ipini duten bitoki, zuk literalki ipini dezutanik metaforikoki. Egia da baini bihurtu naiz goian azken geltokia, baino alperrikari dira eta zuri uzten dizutokia. Nik izan nahi nun sendoa gorra sakona eta betikoa,
Ta hori banaiz baina batzuuntzat gaur egun kosmetikoa. Zatozte Alaia eta Beñat. Zuek Alaia eta Beñat kuadrillako lagunak zarete. Zu Beñat lagunarteko kuadrillako txutxumutxu zalea izatearen fama duzu. Eta hala da izan ere, fama oso ondo irabazia duzu. Alaiak edozein gai aipatzen duela ere, berdin dio, ze gai atera, zuk gai horren inguruko txutxumutxuetara jotzen duzu. Gaur ere, kafetegi batean, kafe bat eskatu eta bankuan eseri zarete, kontu kontari. Adiskideak dira, Alaia eta Beñat, Beñatek txutxumutxu zalea izatearen fama dauka, eta hala da izan ere, gaurkoan elkartu dira, kafe bat hartuz, eta Alaiak edozein gai ateratzen diola ere, Beñatek berera jotzen du. Mundua ikusten da hemen eserita, nik munduari egin nahi diot kritika. Berdin etorkin kasu berdin Amerika, zein Asia dagon geopolitika, zein Asia dagon geopolitika. Nik ere horixe nahi nuen nabarmendu, ez da bai da lurrera ordea zuzendu. Ai geopolitikan zenbat sufrimendu, Unaik Etxeberria erosi omen du, Unaik Etxeberria erosi omen du. Baina gaien munduan haze kontrasteak, mugatuak, helduak, aurrak ta gazteak, aske izan nahi baina balgara askeak, funtziorik baldu maskara janzteak, funtziorik baldu maskara janzteak. Sendagilek ala eskatzen digute, nik ere zure gisa kendu nahiko nuke. Hau okertzen ari da Alaia urtez urte, Iñaki konfinatu egin omen dute, Iñaki konfinatu egin omen dute. Niri etzait inporta bere maindirea, bere konpreaumezua eta bere ligea, gurea eda importante eta ez nirea. Existitze ote da bikote librea, existitze ote da bikote librea. Horretan zenbiltzanik oraindik enekin, teorizatzen dezu ekin eta ekin, praktiketan sinistu behar da Beñepin. Nahiara ikusi nuen amantearekin, nahiara ikusi nuen amantearekin. Ba horrek behintzat ez du eragiten kalte, hainbeste beraz gaia utzita enpate, ez dugu behar beste kaleta aldarte. Euskal kultura nola salba genezake,
Euskal kultura nola salba genezake. Ba igual tragoak hartuz taberna batean, edo bertso saioa arkupetartean, zuk segitu lainotan zeruko atean. Beste denok bizitzen geran bitartean, beste denok bizitzen geran bitartean. Alaia eta Beñat bere hortan utzi eta altxa zaitez, Unai. Unai, askotan entzuten da esaldi hasiera hau. Gaur egungo gazteak. Gaur egungo gazteak, 3 punto suspentsibo, hizkuntzaren gaia, konpromisoarena, edukazioa, COVID-19. Unai, eta esaldi hasiera balitz gaur egungo helduak, askotan entzuten da esaldi hasiera hau, gaur egungo gazteak, atzetik hizkuntzaren gaia, konpromisoarena, edukazioarena, COVID-19 jarrita, baina eta hasiera hori gaur egungo helduak balitz. Gazte bezala kokatuko naiz, egin aurretik aurrera, sarri epaitzen entzuten baitet, gaztearen ibilera, entzuten dugu hau egin genuen, ta orain berriz augera, diskurso hori iruditzen zait, azken aldian kaltera, betitz egiten digutelako, gazteoi goitik bera. Gazteak inoiz ezin du izan, helduaren atsegina. Gazteak inoiz ezin du segi, aurrekoaren dotrina. Eta nunbaite horrek ematen, die bihotzean mina, zuen munduan ezin kabitu, ba normala da jakina, zuen mundua badaukazue, zuen neurrira egina.
zenbat batalla entzun ditugun, urte luzetan barrena, zer mundu hobe bat aldegu hau, zer izan da datorrena. Gure bizitzak lehengo tokitik, egiten baitu errena, denok nahi dugu gauza berbera, etorkizun hoberena, bautzi gurea guri egiten, ta zuek egin zuena. Altxa Laurok. Alaia, zuk souvenir denda bat daukazu, Donostiako Alde Zaharrean. Urtero turista edo kanpotar mordoa ibiltzen da dendan sartu urtenean, baina aurten ez da alakorik izan. Aurten probintzianoak ibili dira. Atzeko hirurak sartu zaizkizu gaur dendara, atzeko hiru probintziano hauek. Beraz, esaiguzu bakoitzak zer erosi duen zure dendan, eta besteok azaldu iguzu ea zertarako zen edo. Alaiak souvenir denda badauka, hemen Donostiako Alde Zaharrean, urtero kanpotar turista mordoa ibiltzen da, aurten ez, aurten probintzianoak, tartean Beñat, Unai eta Maialen, gaur dendan sartu zaizkio, alaiak azaldu beharko digu zer erosi duen bakoitzak, eta besteok azaldu iguzu ea zertarako. Beñatek badu nahiko estilo, ez dakitze kale tribu, irakurtzen du hainbeste testu, talengo testu izkribu, finak dakizki jakintxua da, guztiok gara testigu, souvenir dendan pasatua du, minutu bat, bi ta hiru, hainbeste txapel nola dituen, lau buru bat erosi du. Ai lau burua beti izan da, nere anaia bikia, ni hemen nago izate eder haundi bati atxikia. Probintzianoa kapitalera begiratuz eraikia, nik enekien ziur zehartu hor zeuden birrelikia. Alde batetik lau burua edo I love Donosti nikia. Unai sartu da eta ez dago pozik, ez du begitan distira, maskarazpitik sumatzen zaio, urrun daukala gupida, dendarakatu eta esperen bat, isuri zaio guztira, zer da ederra nork egiten du, donostiartasun kriba,
Ez da ainorgar postalik eta kexatzera etorri da. Postal eder bat lortu nahi nuen, nengon itxaropenean, ea zer gauza bilatzen nuen, denda honen barrenean, probintziano bat bezala nator, ailegatu naiz tranean, eta alaia ala espero det, zure denda barrenean, zemento puxka bat egotea, berriro natorrenean. Gora Euskadi txapelarekin, betetako bi armairu, gora Donosti dion nikia, eskutatik joaten zaigu, baina Maialen fina da eta estetika nahi du zaindu, naizta guztia den pintura eta forma bitxita altzairu, bere etxeko sukalderako petril puxketa bat nahi du. Seguru asko petril zatiak, asko dauzkazu despentsan, zintzilikaio edota kuadro gisa gertzen dira prentsan, nik Hernanira eraman nahi det, eta hanbalkoian etzan, eta Kontxako barandila bat, Hernanin izan genezan, alako marko ederrak barruz, mami pixkat izan dezan. Zatozte Maialen eta Unai. Bikotea zarete, Maialen eta Unai. Badaukazue ohitura bat edo obsesio bihurtzeko bidean doana. Parean tokatzen zaizuen edozein etxetako eskaratz edo portaletan gustatzen zaizue larrutan egitea. Saiatzen zarete, baino ezin diozue tentazioari eutsi. Bikotea dira, Maialen eta Unai, eta badaukate ohitura bat obsesio bihurtzeko bidean doana, parean tokatzen zaien edozein etxetako eskaratz edo portaletan larrutan egiten dute. Unai sartzen ari zait, gogo bat grabea, goazen kale nagusin atean orbea. Atea itxita dago, joko det bat bea, zabaltzazu mesedez publizidadea. Zabaltzazu mesedez publizidadea. Baino izangote da guretzako aski,
Beste bat ikusi dut, bada nahiko asti, leno orain plaza berria lehen zena konsti, haze portale derra arkupeta guzti, haze portale derra arkupeta guzti. Plaza berrian egin liteke segira, lau aldiz lau aldetan tira eta tira. Gainera arriskua dan ere desira, ze ondo ja amarrak amar gutxi dira. Ze ondo ja amarrak amar gutxi dira. Ai, guk 10 minutu denboran barrena, hori ez da izango guretzat problema. Benga arkupetara goazen barrena, ea ateratzen dan Piterran sorena. Ea ateratzen dan Piterran sorena. Bere txistuta guzi irtengo da kasi, ez diz sortuko neri mila paralisi. Donosti utxutxa dago eneze fantasi, hau da isiltasuna zuk egin karrasi. Hau da isiltasuna zuk egin karrasi. Karrasi egingo dut hori da normala, naiz beti izan naizen mutiko formala. Baino ai pandemia geldituta ala, gaur ezin dugu esan turista gerala. Gaur ezin dugu esan turista gerala. Gugera probintziko jendeen igualak, normal jantziak ta biak apalak. Baina sexuan grina ta sexuan balak, azaro bukaeran su artifizialak. Azaro bukaeran su artifizialak. Guk ez genituen nahi, kaleak parkeak, desioa sortu du etxeko ateak, eta ezin gelditu sexuatakeak, gaur Donostia eta biharko lindanteak. Gaur Donostia eta biharko lindanteak. Ordu terdi agindu dizuegu, denbora badoa pixkanaka aurrera, baina amaitu aurretik, altxe zaitezten lauok eta egizu saio bat edo nahi aina buelta puntuta. Saioa joan zaigu nahiko kolindante. Arkupetan sartuta oso elegante. Publikoa ere dago, hain txintxo bastante, Oraindik ere grina pixkat badaukate. Haiek ere izan dira giroaren parte. Haiek ere izan dira giroaren parte. Ta eurak berotzea gure desioa, horretarako izan da gaurko sesioa. Naiz argindarrak sortu duen presioa. Eta portal barrutan ze obsesioa. Ondo zaindu duzue ventilazioa. Ondo zaindu duzue ventilazioa.
Geldi egon dira guztiak bazpare, guztiak bazpare. Izkutuan dauzkate irulata pare. Geldi ez hankadenak dardar baten daude, Plaza handian baino niakupen alde. Eta batzuk entzuten sarrerarik gabe, eta batzuk entzuten sarrerarik gabe. Arkupe eta plaza guztia betea, guztia betea. Euskarak Donostian urrundunekea. Zabala dana zaila itxia izatea. Gaur hemen egotea ez alda suertea. Alde zarra beti da erresistentea. Alde zarra beti da erresistentea. Baina prezintatu da Euskararen zona, Euskararen zona. Berria eta hitza da zinta horrek diona. Haure prezintatuta gehiotan egona, Publizitatea da ailegatu ona. Zabaltzeko aukera dagonan sintoma, zabaltzeko aukera dagonan sintoma. Saioak egiteko aukeraik ez galdu, aukeraik ez galdu. baino hau ez dadila gehiegi normaldu. Neurri zorrotzartean zuek beti malgu. Ta gero petrilletan lasaikia faldu. Turistak joandakoan herria azaldu. Turistak joandakoan herria azaldu. Turistarik ez eta nolako aukera, nolako aukera. Leku bera da baina ez da gauza bera. Bani turista bat naiz nere arabera. Gastuak egingo zun bera, bera, bera. Bertakuak turista bilakatzen gera. Bertakuak turista bilakatzen gera. Baina kalea dago nahiko oparoa, nahiko oparoa. Ia ezin bereizi zein den urtaroa. Euskera askorik ez dardoa ordoa. Ezote da izango gauza arraroa. Ta nun hartzen da saio osteko tragoa. Ta nun hartzen da saio osteko tragoa. Ba etxean hartzen da, bakoitzak berean, bakoitzak berean. Guk bat hartu dugu lotxari gabean. Nik horbi hartu ditut nituen parean. Pekatua egin dugu denon mesedean. Nik beste ume txiki bat badaukat nerean. Nik beste ume txiki bat badaukat nerean. Gurasoak etxera, bainatan inora, bainatan inora. Gureak galdetzen du nun dago oso ba. Ba igual joango daan urgulen gora. Ez dakit non saltzen den, denboraotan droga. Kontxan pasiotxo bat egin beharko da. Kontxan pasiotxo bat egin beharko da. Beraz kontxa aldera hurbildu beharko, hurbildu beharko. Amarterditan utxik egoten dalako. Baina alata guzti ze bista ze marko. Ilundu dula eta ni herritik kanpo. Inor ez da joango amarretarako.
inorrez da joango amarretarako. Baina formalibiltzen gerala demagun, Beti zapata galtzen ezin baita jardun. Etorri zanaz ere ze suerte daukagun. Gu hemen holtzan eta horrain beste lagun. Merezi duten gisa bukatu dezagun. Merezi duten gisa bukatu dezagun. Haus izan daba, gaurkoa, Maialenek ondo esan bezala suertea latza gurea, zuek hain goxo horrenbesteko mimoz gu gonbidatu, saioa prestatu, eta benetan, esan duten bezala, segi erresistente, segi izkutukoa agerian jarri nahian, oso okerrez manago urrengo asteburuan ere badira ekintzak, oso urrutira joan gabe, auzoko euskara taldeak edo batzordeak antolatutakoak, beraz nahi duzuen guztiak adiegon eta gonbidatuta zaudete. Zuri ere entzule, eskerrik asko, bertsolaria, bertsoa, oholtzak, plazak eta txaloak egiten du, eta hori batez ere zuri esker da, beraz mila esker gaurkoan ordu terdi hau gurekin igarotzeatik. Eta batez ere zuen lauroi, eskerrik beroenak eta hundienak, Alaia Martin Etxebeste, Maialen Lujanbio Zugasti, Unai Gaztelumendi Arandia, eta Beñat Gaztelumendi Arandia. Saioa hasi deuneran, zatozte laurak, baina kasu honetan azken aurra kantatzera. Hizkuntzak dira bizi ohiturak, kultura eta sineskerak, arnasguneak, ariguneak, burbuiak edo esferak, euskara behar dugun bezala, behar gaitugu euskerak, eskerrik asko goxatzearren, igande honen bezperak, muxu handi bana zuei guztiei, eta mireni beste bat. Itzegin ari entzun esan eta jardun, zeregin ta ze suerte handi daukagun. Eutsi goiari animota segi lagun, laister batera txintxin bat egin dezagun. Eutsi goiari animota segi lagun, ta eutsi zaiogun Donostiari euskaldun. Aspaldi holtza zapaldu gabe,
enuen esango bela, alde zarrean, elkartu gera gure etxean bezala. Entzule gaur zer esango detpa, zuek dezuten nibela, ea berriro elkartzen geran, plazak gainezka daudela. Naizta ostiral beltzak grazirik eginez, larun bata ornitu da kolore finez. Zuen berotasuna eskertzen da zinez, asmatuz, antolatuz, elkartuz ekinez. Zuek segi auzotik herria eginez.